enpriberia nintzen harik, enpriberia, eta zesku langile nintzen, eta behar ezpa zaidan frogatzea idazten badakila, nahi nuen hori. Eta ere, bai abertzaletasunez, bai ukudeatuz eta horaz. Laroita bostean sartu nintzen profesionalki kultura munduan, anitz ikusgarri ikusi nitu, anitz teatro mota, anitz... Eta orduan, pixka bat, ene baitan, konfientzia onditzeko partez, pixka bat, tipitu zota, binen ze balio dute ene gauzeak eta dudan eta horasi. Bueno, saiatuko naiz, besteak horazpait laguntzen, eta hortarako behar ziren egiturak, eta beraz, nire ahontatu nintzen, egitura bat beharrezkoa zela onartaraztea, hautetxie, administrazioari, bueno, frantses administrazioari, eta hola. Nahetzak bizik importanta izan zen, zer ezpeginakien bat ere, nola funtzionatzen zuten ministeritzako ordezkariek, departamentokoek, gu amateur mundukoa ginen eta gu bezala gehiena. Euskal Kultura Erakundeak egin du bere lana, baita ere beste ate batzuen zabaltzen edo pixka bat bortzatzen, egin. Arribatu gira, poliki ere, ona arribatu. Ez bakarri gu, baina gurekin batera, Garapen Kontseilua, beste pentsalari batzuk, eta izan dadin egitura bat kulturaren zat, eta egitura oso bat, hizkuntzaren zat, bai, EEP deitzen dena. Azkenean, nik jauzak aitzinatzen ikusi izan ditu, eskaxak badimatia ere bete guzietan, baina nik uste dut jauzak aldatu dira, baina ez da deus irabazirik. Beti da, egun guzietako kezka hori, jauzak aitzina azteko, toki berrietara joiteko, eta jadanik gune batzu oraindik euskaldun edo dina, heieri kemena amaiteko kultura, euskal kultura diguru, baina kultura erreferentziak, hala ere, guk frantsesak ditugu, eta hegoaldekoek espainolak. Txisteak berak batzutan, nero batzuk ez dezazkete konpreni, edo gaurko egunean euskaraz mintzatzea hautu bada. Azkenean hautu bada. Lehenago hemengo euskaldunak euskaraz mintzatzen ziren, beste hizkuntzarik ezagitelako. Ez izagun ametxikiekin ere, lehenago gehiago atxikiak zirela euskarari. Mintzatzen zuten ezagitelako. Edo neke edo erresago zitzaileako euskaraz hitz egitea. Eta zorai bat dugu, ahala, tipi-tipi, bi izkuntza izaiteko eta izkuntza zapalduak izan dira, debekatuak. Ni eskolan gaztikatu naute eskolaz mintzaturik, beraz. Eta problema da, guk behar dugula justifikatu. Ez dutela bestek egite, nazen dako nik ez ditut tiden bezala honaz. Ni izi gariko pozak zen dut eta plazera eta zorion txuna ikustearekin zeinarrak eskolun berriek ikastea edo batzuk atxikimendu bat batute, atxikimendu bat. Erraietatik dute gauza hori eta beldurra diote, hizkuntza baita, horren buru, funtsezkoa, eskoldun egiten gaitu. Eta beti beldur baitira, horren buru eskoldun izanez, ez girela frantzuz. Eta azkenean, hori da bohukagun.